COVID-19 pandemiak gure bizitza eta komunitateak kolokan jarri du. Pertsona guztien osasunari, segurtasunari, ongizateari eta komunitate bizitzari erronka handia jarriz. Mundua ulertzeko eta bertan egoteko dugun modua aldatzen ari da. Konfinamenduak, mugimendu murrizketek eta harreman mugek agerian utzi dituzte, beren gordintasun osoz. Indarkeria matxista mota desberdinei aurre egiten ari dien emakumeen egoera oso ahulak. Krisi testuinguru guztiak, pandemia honekin gertatzen den bezala, indarkeria matxista ugaltzeko, biderkatzeko eta ugaritzeko haztegi bat die. Indarkeria hori botere harreman desorekatuen eta emakumeen aurkako diskriminazioaren adierazpen bada, eta pairatzen ari garen krisi sanitario, sozial eta ekonomikoaren ondorioz larriagotu egiten die. Pandemiak sortutako egoeran, arreta jarri behar dugu beren etxeetan, lanetan eta bizi espazioetan, bizirik irauteagatik indarkeriari aurre egin ari dien emakume eta neskengan. Gizartearen aitorpen eta elkartasun osoa merezi dute. Testuinguru horretan, isolamendua, babesgabetasuna eta ikusezintasuna saihesteko baldintza egokiak sortzeko lanean jarraitu behar dugu. Horregatik, aurten Euskal Herrian hildako 4 emakumeak gogoratu nahi ditugu, bereziki gaur 2 Euskal Autonomia Erkidegoan eta beste 2 iparraldean. Datu ofizialek desparekotasuna eta indarkeria matxistak errealitate direla erakusten digute. Hemen, Euskadin 2019an bikotekidearen edo bikotekide ohiaren erasoak jasan zituzten 3.088 emakume erregistratu zituen ertzaintzak. Beste 889 emakume familiako beste gizon baten indarkeriaren biktima izan zienak. Eta 422 emakume gehiago famili eremutik kanpo sexu indarkeria jasan zutenak. Guztira, 4.419 emakume izan dira, emakumeen aurkako indarkeriaren biktima urtebeteko epean. Errealitate mingarri horrek gizarte gisa interpelatu egiten gaitu, lanean jarraitzeko eta mobilizatzeko konpromisoa hartzeko, horrela gerta ez dadin. Hala ere, horrekin ez da nahikoa. Konpromiso politiko argia behar dugu. Gizarteak erakundei eskatzen baitie emakumeen aurkako indarkeria matxista lehentasun politiko bihur dezatela. Inoiz ez bezala zerbitzu publikoen eta erakundeen laguntza eta baliabide guztiak izateko emakumeei beren askapen, berreskuratze, ahalduntze eta autonomia prozesuetan laguntzeko garaia da. Ezinbestekoa da emakumeek duintasunez eta segurtasunez bizitzea merezi duen bizitzarako oinarrizko eskubidea berreskura dezaten. Beharrezko baldintza da, gainera, gure herriak eta hiriak bizikidetza seguru, solidario eta berdinzalerako gune gisa indartu daitezen. Herritarrengandik hurbil gaudenez, Euskal Udalok ahotsa jarri nahi diogu gure udalerriek emakumekiko eta indarkeria matxistaren beste biktima batzuekiko duen elkartasunari. Gure erantzunkizuna gure gain hartzen dugu, erakunde kolektibo feminista eta emakumeen kolektibo, aditu eta gizarteko eragile guztiekin lankidetzan eta koordinatuta. Horregatik, guztiagatik, Leioako udalak konpromiso hau hartzen du. Indarkaria matxistaren biktima diren emakumeen eskubideak arreta prozesu osoaren erdigunean jartzea. Haien beharrak eta eskaerak entzun eta aintzat hartuta, babeserako, arretarako, erreparaziorako eta berriz ez gertatzeko bermerako eskubidea bermatuko duten politika berriak diseinatzeko. Behaketa hobetzea, indarkeria egoeretan dauden emakumeen forma eta profil berriak hautemateko eta horien aurren azkar jarduteko. Indarkeria matxistaren edozein formari aurre egiten dioten emakumeentzako arreta eta laguntza zerbitzuak mantentzea, hobetzea eta egokitzea ikuspegi konpontsalarekin erakunde bakoitzaren emakumeen esparruan. Emakumeen ahalduntzeari eta gazteen artean indarkeriaren prebentzioari laguntzeko programak bultzatzea, etorkizuneko indarkeria egoerak
eragozteko funtsezko tresnak diren aldetik. Tokiko bizitzan berdintasun programak zaintzea eta egonkortzea, emakume kolektibo batzuen egoera ahulak areagotzeko, desberdintasunak areagotzearen aurka borrokatzeko. Erakundeen, udalen, foru aldundien eta Eusko Jaurlaritzaren arteko lankidetza eta koordinazioa eskatzea. Baliabideak bermatzeko eta beharrezko ekimen guztiak abian jartzeko beren eskumenen esparruan. Indarkeria matxisten biktimak, hildakoak eta bizirik atera direnak oroitzeko, aitortzeko eta ordainak emateko neurriak eta politikak sustatzen jarraitzea. Indarrean dagoen emakumea eta gizonen berdintasunerako laugarren toki planean ezartzen diren prestakuntza desberdinak sustatzea, Leioako udaleko politikariei eta teknikariei zuzendatutakoak. Halaber, genero indarkeriaren biktima izan diren emakumeenganako arreta hobetzeko erakundeen arteko bigarren koordinazio protokoloa osatzen duten pertsonei zuzendatutakoak ere. Genero indarkeriaren biktima izan diren emakumeenganako arreta hobetzeko erakundeen arteko bigarren koordinazio protokoloa gainbegiratzeko eta eguneratzeko lanari jarraipena ematea, arreta azkarra eta eraginkorra emateko koordinazio tresna izan dadin. Sexu esplotazioaren aurka sentsibilizazio kanpainak egitea, sexu esplotazioaren biktimei laguntzeko dauden baliabideen berri ematea. Halaber, gure bizilagunei dei egiten diegu mugimendu feministak emakumeen aurkako indarkeria ezabatzeko eguna dela eta deitutako mobilizazioei atxikitzeko.